Aitor Albizu, Aiangiz, usten dut gaur mundakaldean ibilitzea da. Bai, bueno, laide inguruen. Gaur hego haize egon da, hemen izugarri ze, herriko haize esatetzagu hemen be bai. Da, espektakulo bat izen da laida, ez? Olatuek gorantza sartzen, itxasarrera sartzen, eta kontrara hego haize. Bueno, izugarrizko espektakuloa. Mari oso altu, ni egon zen momentuen, eta ondartza ere janda, janda. Oso Baina politia. marea biziak, egun hauetan. Marea bizia bai gitargi bete dau, eta Bai. benetan, bueno, espektakulo bat izen da jo. Itxasoa eta paraje hori guztia. Normalean, beti da espektakulo bat, ez? Gure Urdaibaiko txoko hau, baina, bueno, gaur bereziki, kostalde izugarri. Aiangizen ere, behar bada, egoizeak astinduko du derki, Bai, hemen bertan kanalean gauz, osea, Ibarrean goiko partien gauz, da bai, gogor joten dugu bai. Aitor, ongi etorri txulara, Eskerrik asko. beste behin. Eta Bai. beste aldian, badaka gure kolaboratzaile zintzoa, Pakito Lujanbio, baino gaur ez da, Donostiako parte zarrian edo Hernanin bere jaiote herrian baizik eta Lizarran, Nafarroan, hor ere egoizeak astintzen aldu. Bai, hemen ere astintzen dik, eta bidean gaur Donostitik eguardi partzean abiatu batzuk, hor bero, Donostin bero, eta bidean earki astindu batzu, aiziak, hor, pagozela igaino hortan da, aspiroz inguru hortan, neko txotxikila eta kulunkan etorri dek, nehartian irurtzunen aldatzen dan da, bai aldatu baino okerrea. Okerrea eta geozea Lizarra lehitu aurretik erreniaga mendatzea, horre aize errotak edo aerosorgailu hori pilo bazaudek eta aizia goti jotzezun. Geo ja honea lehitu ganean ja hemen ja preskura sartua zeon, Lizarran preskura sartua zeon. Bueno, hor ikusten dezuen bezala, nire atzekaldean background bezala daukat katedrala, Gernikako jaialai, jendez gainezka, baino gaur zaratari gabe, zarata bakarra gure berriketa. Barkatu, baina esertan hasi baino lehenago, Juan Ignacio, zorionak eta eskerrik asko argitaratu duken liburuagatik. Eskerrik asko egindako lan eskergagatik. Bueno. Irakurri diat, osorik irakurri diat, eta lehen ere ire blogean da gehienak irakurritan euskaken, baina horrela jarraian da gaina kronologikoki nola sartu dituken, garaiak, eta are hobeto irakurtzen dek, eta oso irakurterresa, eta ik esaten deken bezala, pilotari asko faltai da, baina hala ere, pilotari asko daude eta historia asko daude, batzuk historiak aman komunekoak izango dira, beste batzuk bakoitza bere historia izango da, baina txapo. Hori da, azken finean ere ideia hortikan junta, nukleo gogorrari begira baino, outsider edo hurbiltzen ari den jende horren gana, jakin dezaten gure historia gutxi gehiago nolako izan da, eta hortarako muestra bat hartu, printza batzuk jarri, eta idea bat egiteko bere garaian Jaialai Bluesekin gertatu zen bezala, Jaialai Blues izan zen, dokumental bat, askorentzat, gauza asperri asko, eta hasiera baten zea bezala, zerbait gehiago nahiko balu batek badago nun begiratu. Eta nik gauza bera aipatu nahi izan dut, Pakok aipatu duen tankero horretan, plazerra ondizia da, egia esan batzuk irakurritan euskan, duzun bloge hortatik abiatuta, bai, fizikoki eukitzea eta holan tirada baten errez irakurtzeko moduen, gozoa. Eta uste dut, atari politia izan leikela jente askorentzat. Nik uste dut hor asmatu duzula, eta, ia harrera ona duen, eta, olentzeroak badatoz, da opari politia izan leike. Hori da, eta jakin dezate entzule zintzoek interesa baleukate Amazonen erosi leikela, baita Gernikan, Etxartek kafetegian, bai,
Markinan Kareagaren liburu dendan, eta Mutrikun ere Miren Beristainen Txurruka plazan dagoen kioskoan, behar da, hori, baten bat espada manejatzen interneten, Amazon da, zerbait baldin badaka horren alde erosteko, aukerak badaudela, eta bestela nirekin ere kontaktua jarrita, liburu hau eskurara jokiko luke. Pakito, Aitor, bigarren jardunaldia eta ustekabea, zuek, Pakito, abiatu zineten Tolosa, Donosti aldetikan hor lauko lagun batzuk. Azkenian bi joan ginen, Igor Dabilok, eta joan ginen, eta nik uste dut gehiengoan ustea, erdila baino gehiago ustela izan zena, gure ustea, zen, zuek ere aurreko podcastan, Ladutxe eta Zabala bazterrea botatzen zen dituzten, Elola Mirapeiztaik bazterrea. Eta horrela pentsatzen genuen, hau nola jongo dan, pentsatzen genuen bita utzi izango zela, baina ziurtzat, ez da apustuk egon izan bazan, horrezan bate diruri jokatuko. Eza izango zan dena Aritz Erkiaga eta Jon Ibarluzearen alde. Baina begira, ezustekoa. Lehenengo jardunaldian ere egontzan ezustekoa, baina oraingo bigarren jardunaldian are handiagoa izan zen. Eta orduan denak gelditu ginen, bukaeran, esaten da, ezustekoa, pilota horrela da, txapelketa puri-purian jartzen du, ez dago ezer galduta, baina bai zailduta. Eta orduan, aurrera, eta ezin da inor baztertu, erderaz esaten da bezala, hasta el rabo es todo es toro, eta hemen jokatu egin behar dira partidak. Eta seten sistema horrekin, pixka bat presilua, nervioso, bitanto aurrea, bestia palo bat, eta sistema honek hori dauka, eta berriro gertatu zen, tanto gehienak egintzuna, partidua galdu egintzuna. Baina, hori beste, jokota jokatzen lanien, beti gertatzen da gauza. Aitor, aurreko egunetan, egun berean, Gernika alde hortan zu mugitzezaren inguruetan, zer nolako iritziak? Bai, apurtxu bat, Pakok komente duen hildortatik ez, ezustekoa izugarriz, beti goten dire hau interrean ezustekoak, baina hau nik uste dut maila goreneko ezustekoa izan da. Baina orokorren nik uste dut ezusteko, positibo bat izan aldala, ez? Alternantzia, ezberdinak ez, hain linealak ez daitezen izan, ez? Pelota borobila da, zorionez, eta ezusteko hauek nik uste dut oxigeno puntu bat ekarten da bela. Zer komentatzen zan Gernikan da inguruan, eta bertan frontoian eskilarak igoten gengo zala, egon itzen Solagaz, pelotari Oiagaz, da beste batzukaz, zibilen itzen hor izketan. Eta gure beldurra zan, partidu hurik ez ote zan egongo, ez? Incluso espresio batzuk agertzen ziren, ez? Ia ez badoa de calle eta horrelako komentarizoak. Ezan ikusten dut, inork behezuela ematen benetan, ez? Hago txikiarekin behar bada beti izaten da, ez? Sorpresa den bat, analako den bat, baina benetan ez dut uste inork horrelako emaitzarik aurrikusten ebanik, ez? Horrez gain, bagoan beste alderdi bat, ez? Lehenengo partiduen Winterrean, lehenengo partidu duen bere biziko garrantzia, ez? Lehenengo partiduan gauza asko jokatzen dira. Ez bakarrik puntuak eta gainera puntu baldintzatzaileak izaten dira, segero presioa hor dator gainera, hori kudeatu beharra dau. Baizik eta, berai bikotea nola maneiatzen dan, zelan komunikatzen diren, benetan engrasatuta dauden, aldarte onarekin etorri diren, eta nik uste horrelako elementuak klabeak direla eta klabeak izan ziren joan den asteleheneko horretan, ez? Gero igual sakonduko dugu aldeartea, komunikazioa eta horrelako alderdietan. Eta baegoan bebai beste zalantza bat edo kezka bat, eta esan ia nola etorriko zen Aritz, ez?
Iarkiagak, benetan ondo, fisikoki ondo etorriko zan, bere jokoa ohituta gauden maila goreneko jokorri erantzuteko moduan egoan, eta horrek izan ziren ikuste dut hiru alderdiak gehien aipatzen zirenak partidu horretik, bai. Pakito, nik nire ustez Ladutx eta Zabalarentzako leheno esan deken bezala guk ideia erabat zakarrontzira bota genien aurreko hastian, ez dute kontatzen, baina beste aldetikan broma hori edo komentario kolokial edo harin hori alde batea utzita, egoera ezin hobia da kantxaratzeko eta are gehiago bitan irabazi dutenen kontra, hau da, ez dago ezer galtzerik, Ladutx badakigu nola jokatzen duen, ez? Bat izugarria eta bestia, ez horren beste, eta Zabalaren jokoare dagoeneko ezagutze dut, eta bere langiletasuna, bere zintzotasuna, dana ematen du alegia, ez? Bere mugekin, eta zorionez, kirolaren aldetikan, halako ustekabeak aproposak izaten dira. Bestela, lehenu esan dezuen bezala, partido de calle, a ber, txukuntzen den partidua, ez den itxututzen, da gutxienez ridikulu egin gabe, eta zorionez guztiz halakoa gertatu zen, hirugarren jokoan tanto baten gatikan, hori ere esan gurutsua da, ez? Beste aldea jun izan bazan, gauzak erabate aldatuko ziren. Aitor, Erkiaga aipatu duzu, lehengo aurreko ligaren bukaeran patxali ibili izan, lesio bat, edo ikusi denun nola aritu zen jokatzen Paben, eta baita ere Donostian, da bete-betean ez behintzat. Zalantza hori ere aipatu duzu, ze aritz klase ikusiko dugu, zer partidaren ondoren, zure reflexinue nondik handi joa? Datuetara mugatzen bagara, egindako tantuei erreparatuta, zer esanik ez dago, bere lana egin zuela, ez? Tanto izugarrizek batzutan, tantu itzelak, igual behar bada gero aipatuko ditugu batzuk. Nik ez dakit ikusi nuen, aritzek batzutan transmititzen du, ez? Batzutan hotz puntu hori transmititzen du, ez dakizu zen neurritan igual behar bada fisikoki ere dana emoteko moduan dagoen, gertatzen da, dituen doai teknikoekin, normalin soberan manejatzen da, partiduak aixe ateratzeko, ez? Nik ez nio nolan bereziki akats fisikorik nabarmendu, baina bai ikusi nuen behar bada oso keskati edo hasieratik aldarte arraro batekin. Ez dakit mamu batzuk bazituen lehengo partidu horrekiko, eta horiek nolabait gero plazaratu ziren, kantxaratu ziren, bai bere izaera eta baita be, komunikazio niretzat arazo batzuetan bere bikotekidearekin. Orden ez daki zen neurritan presiñoak, irabazte behar izate horrek, bai alabaiko horrek, eragina izan zuen. Argi dago behar bada, datu erreparatuta, presiño hori Ibar Luzeak jonek bai pairatu zuela, bai sufritu zuela, eta hori nabarmen geratu zen igual behar bada, egin zituen fallo askotan, behar bada aritzek ere izango zuen lehengo partidu horren eta irabazteko obligazio behar horregaz lotuta. Pakito, baina leheno esan dedan bezala, liga bukaerako zalantzaiekin berriz winter batean astea, beti mamuak horre egongo dira, ez? Fizikoki berak ere segurazki zalantza batzuk, berari galdetu behar noski, baina... Bai, berak jakingo dute guk, ez dakigu bere buru, bere nola gontzan, bai, egia da, komunikazio fallo batzuk edo egontziela bilen artean ere hor pelota batzutan,
gero aritzek partidu ona egintzun, partidu orokorrean etzan dizdiratxua izan, fallo asko egon ziren, ez da zea enmarkatzeko partidu itakuet izan, egon dira buinterren ikusi ditugu denetatik, bost edizio hauetan, badaude hor partidu batzuk retinan gordetzekuk eta beste batzuk astutzekuk ere badaude. Eta hau ere izan zen, haututa gaude, Winterren ikustea, aritz, beti, eta partidu hontan ere perla batzuk utzi zituen. Osea, bere tantuk marka dela kasa utzi zituen. Baina, bai, presioa nabarmen izan zen Ibarluzeak oso askoz gehiago sumatu zitzaiola, eta hor atzian, eren esan dezuen bezala, Zabalak ez zaukan ezer galtzeko, eta naiz eta pelota ez zuen eskerpaetea sartzen, ez zuen trasteatzen, baina zulua zegoen, atzian zulua zegoen, eta Zabalak berriketan ez da isiltzen aurreko urtean olara ni behin eta neurri batean ladutxentzat ona izan zen hori, zeren ladutxe ezagutzen dugu, hasi daiteke aurrian, nahaztutzen, eta nik gero, frontoian hainbeste ez da nabaritzen beraien artean esaten dutena, baina gero telebistan ikusi nun da, esaten zion, aritzek ez dezala usaindu ere, eta ala agujero, eta zuloa, eta atzea, eta zuloa, eta orduan, hoi egiten zion oiu hoi ere, ladutx zentratu egiten zen, eta atzea. Eta egizan zituen bere failuk ere, eta aritzek eskubiloi, ez da lehen gurteko eskubila, ez da lehen gurtian eskubilakin biparetak eta earki, eta eskubilakin txitxakea sartzezun, eta aurten hoi kamustuta dauka, ez da, bere arma hori. Orduan, hala ere, partidua oso txukun egin zuen neustez aritzek, gertatzen da, ez da, nahi genuen ariz dizdiratxua, alde batetik beldur ginen, esaten dan bezala zuek pelotaien hizkuntzan, este partido no tiene madre, esaten duzuen bezala, ez da, baina beste gauza bat da, hoi gertatu izan bazan, haiko ginen esaten, izugarrizko aldea dago, baina, hala gertatu da, aritzen aldekoak garenok, gelditu ginen pixka bat, faltazitzaigula zerbait, ez da? Baina, txapelketari buruz eta hau, eta eramanekuk ere, esango dute zer esaten diguzue, hemen jartzen ditugula gora berak, eta begira, ez ustekoak, aurreko urtean Barandik eta López, lehenengo partidun, Urreizti eta Gorkan kontra, eta ja ez zuten bururik altxa. Nik nahi dut eta espero dut, oendikan, bikote honek, zer esana emango dula den. Ez dakit nola ikusten duzuen, aipatu duzue, Zabalak garbi ekarri zuen buruan zer egin jartzen, atzera, erkiagari kendu. Eta hori da, estrategia hoberena kontra daukakenian olako izar bat edo partidua irabazten duena, azken finean zeren Ibarluzeak ez du inoiz partidua irabaziko. Eusten neko lanak bazka eta pare gehiago, astelenian ikusi izan bezala, baina Zabalak atzea kendu horrek, nola irabazi leike partidua kentzen badiozu joko osua. Azkenean, behartu egiten duzu, sarrera txarrak egitea, presaka, kolanak, nervioak, komunikazio falta, behar bada lagunari de transmititze zaio ze hori ez, ezin egon hori, lagunaz aipatuta, nik nire kontaketa pertsonalean, ez dakit, igual zorrotzegia naiz, baina 10 bat kale egin zituen Ibarluzeak, eta 9 behartu gabekoak, hori izugarria da. Eta batik bat lehenengo jokoan. Orduan, claro, aritzek behar duna da, zagero segurito esaten bezala, sartu eta, beti bakikela, bizkarra ondo zainduta dagoela, min gutxi egin arren, baina, kontxo, lenguan, oidek, hile ni neonege arnaza hartzen egote ditzen,
Iberluzea sartezan bakoitzean, zari galduko du, ez? Eta horrela partidu amaitxu arte. Bai, horrela da. Bai, lehenengo zeta, bai, Jonek partidu zet negargarri egin zuen. Hirugarrenean be akatz determinanteak nire ustez egin zituen. Eta aipatzekoa da hor lehenengo zetean hasi egin zen ja txarto, eske hori gero 10 eta 7tik 11 eta 15 arteko tarte horretan be fallo ugaritsu egin zituen, ez? Euskal Telebistakoek 8 zenbatu eutzi esan, nik uste dut gehiago. Behartu bakoak desde luego 9 bai seguro, eske gero gora ere bota zuen, atzean ere fallo egin zuen, txurrustada batzuk ere egon ziren, fallo asko egon ziren, batzuk zirenak egin behar palo moduan esan dezakunak, baina horretaz aparte inseguridade izugarria transmititzen zuen. Eta nik uste dut hori berak aritzek ikusten zuela, baita be, baina ez zion, nire ustez, ez zion seguridade puntu hori edo animo puntu hori neurri egokizien eman Jon Ibarluzeari, nire ustez. Hor, uste dut, gainezka ere egin ziola aditzeri horrek, eta azkenean, urruntzen ikusi nituen bi pelotariak, ez? Urruntzen ikusi nituen, kantxan, eta horren, ez dakit, simbolo nabarmenena azkenean ikusi zen, ez? Pasilloan bertan, agurtu behar direnean publikoaren gandik, eta hor gertutasun bat, bilatzen denean publiko eta pelotarien artean, errekonozimiento bat, eta animoak baino, ez dituzte hor jasotzen, adiz joan zen, ez dakit igual minutu pare bat, edo minutu bat Jon baino harinago, ez? Nik uste horre gauzak zaindu behar direla, azkenean oraindik beste bi partidu jokatu behar da bez, egia da horrengo partidu hemendik hilabetera dekiela, baina hor, bai, garatu behar da, konfiantza eraiki egin behar da. Eta makalik, zegaitiko da gaitik ikusten duzunean, bikotekidea, hor, mentorizazio lan bat, babes lan bat, egin behar da. Eta nik ez nuen hori da impresio bat, ikusle moduan, dudan impresio bat, ez? Nik zea... Barkatu, Pakito, garaipenaz edo galeraz aparte, ez dakik nola ikusten deken, baina pitzadura bat erakutsi dute. Hau da, zaurgarria dira, vulnerableak direla ere bai. Hau, pelota kendu ezkero, behin eta berriz, aritzi, gauzak ziero aldatzeiela, eta aurkariek ere datozen partidetan hori gogoan eukiko beharko lukete, eta seguru badakatela zatik badagoera bat aritzi eta Ibarluzeari irabazteko. Ematezun garaitezinak, bi txapela, eta izena honeaino horren beste, baina ez galdu bakarrik, baizik eta bideak erakutsi zien aurkariei. Bai, beste batzutan, nik Ibarluzeakin, ez duen espero, holako, beti izan du Ibarluzean 3. jardunaldia da Winterrean, ez da, eta lehenengo urtean, zetorren erdi afizionatutatik, eta orduan nola utziko zion da, azkenean eutzi zion oso ondo, bai presilua eta bai da, eta zen, aritzentzako Bizkartzain oso egokia. Segurutxua, aritzek esaten duna egiten du, lehen gurtian ikusi zaion oso pelotari, eta urten gainea Durangon jokatu berria zen. Ez da lasea zeramala lau hilabete jokatu gabe, Durangoko master zen jokatu da, eta, pixka bat, rodaje bat, eta ez duen espero, eta esan deken bezala, momentu klabetan, ez da, fallatu zizkin lehenengo jokuan 11 hasi joaztila, bi fallo, eta gero izan zen beste tantu hori, horzea azaldu da, preso harrapatu zunean Ladutxek, aritzek Ladutx, eta botasun bipareta motel, eta nun bat hori idatzi gabeko lege bat dela ez joatia, baina Ladutxe zan kruzatu, Ladutxe zan kruzatu. Pasake, bipareta izan zen oso altua eta motel,
eta ladutxen hankak badakigu nolakoak diren, eta aterasan tiro bat bezala. Bai, izan duidala beste batzuk gurutzatu dialako tapmotxiel, bueno, baina hor, ez dakit, hori gertatu zen. Eta bai, olako egoeretan beste edizio batzutan Aritzek kudeatu du pelotak aldatuz. Pelotak aldatuz da. Hemen pelota bizilagoa eta, baina etzan ikusten pelota ere askoz bizilagoa zenik. Ez zuten dominatzen beraien pelotarekin ere. Ez zuten hori ikusten dunik. Hori ikusten duen. Eta hor, hola gertatu da, bai? Bai, hor, bai, gauzapare bat esateko, komentatutako haren inguruen pakito. Alde batetik, zeintzu diren, edo zein izan daiteken taktika erkiagari partiu bat irabazteko, ez da oraingo kontua, hori jakin badakigu denok, ez? Bera jokoz kanpo ustea eta hor ja, bueno, partiduaren zati handi bat egina daukazu. Beste bat da, sakeak kentzea. Eta legunean, ladutxek horretan asmatu zuen egin handi batean. Horren ja, sakeak kentzen badutzazu. Jokoz kanpo usten baduzu, atzeko kuadruetan eta horre 11 eta bien artean pelota sartuta, bueno, baina gauzak zaildu egiten jakoz. Hori jakin badakigu, gertatzen da batzutan egin izeten dela, beste batzutan igual ez ateratzen, baina ni bai kokaturko nuke, ez dakit, episodio baten baitan, Joanek zuen eguna eduki. Baina beste egun oso onak izaten ditu. Orduan, nik uste dut, pelotari segurue dala, konfiantza ematen duen pelotarize dala, orduan nik pentseu nahi dut, egun bateko, desajuste edo nervizoen edo urduritzasunaren kudeaketa eskasa izan dela. Hori alde batetik. Eta bestetik hori aipatu duzun hori 13. Tantua, urdinen 13. Tantue, ez que oso, bai, preso hartu zuenean ladutx barruen, eta, erkiagak markeo baino ez dugu egiten. Markeo egiten dau. Zergatik, argi dau, tanto ean hiri dala, eta arriskuek edo saiesteko danalakoa, eta aipatu duzun, izkutuko kode bat edo danalakoa, horreri erantzun da, markeo baino ez dugu egiten da, ez duen espero da, ladutxaren bila joatea. Hau ez da berrize, zeiaz, Durangon gertatu zen gauza bera, zai barandikagaz. Barandikaz. Izugarria zarratu zen Durangon, eta aldrebestu egin zen, gogoratzen baduzue, gero horrek eragin izan zuen bere aldartean, bere, partiduaren tempoa nik uste dut eta tonoa eragin eskorra izan zuen, eta oraingoan nik uste dut eragin eskor punto bat heldu dala, ez? Ikusi berri baina ez dau, ez? Euskal Telebistan eman zuen irudian, ni bertan eurrean egon nintzen, eta, ironiaz betetako errekonozimentu ustel bat egiten duta zestuakin, eta bere aurpegizi ikusi berri ez dau, ez dateko joa. Esto no es así, no? Orduen, niri horreko diek egiz esan, igual romantiko utzen izoleko gustatzen jatez. Gustatzen jatez, igual erantzuten dutzi, jokoa ulertzeko era bateri, eta baita be, arriskuak edo danalakoak, saiesteko horrekin egize da, alak gurutzatu, eta igual arriskua hainbestekoa bezala izen, baina argi dauena da, kodea baldin badago partekatua izen behar dela. Eta denok kode horren jakitun eta korre horren aldekotasun edo kontrakotasuna euki behar dutela, baina denek. Zeostera, ez dakit, gauze itxusiak edo arraro xamarrak agertzen dira. Eta batzuentzat, batzuk ez zuten, pentsatu izan zuten, izugarrizko tantua egin zuela ladutxek, eta, hori egia esan, ez da, ezke tantua egintzat eman zuen Aritzek. Orduen,
horrek, kode partekatu gabeko horrek, desitxuratu egiten du ere tantoa bera, ez dakit, hausnarketa moduen, Bai, sake pasa lau egin zituen Aritzek eta okerrezpanago Ladutxek 3, hori ere esango dutxua da, ez? Bestelakua izan beharko lukeen, hau da, Aritzek presioa sartu eta besteak pasa gehiago egin da, izan liteke hori lehen esaten ari garena deskonfiatuta dagoela Aritz eskubi horrekin, ez dakala bere normaltasunean ematen dion abiadurarekin, da beraz ezin kontrolatu sakea. Bai, izaleke, bai, lehenengoatan bai sartu zan, lehenengo lau bosaketan edo sartu zan Aritz, batzutan behar bada sartu ez beharrekoak, neko postura larri zen, ezkegiz ezan, gero Ladutxek ezke oso ondo atara zuen, Osea, zeitiar dire, pelota gehienak, zeitiar dire zikoazen edo hormi ondo ikutute, eta bar. Orduen, bueno, bai, normalean kontra izaten da ez, bera libratzearen, pasak egiten dituzu, baina lehunean ezke oso ondo asmatu zuen Ladutxek, nire ustez. Pareto, Ladutxek lehenengo jokoan txukun ibili izan, da bigarrenean berriz ideia bere betiko beste alderdia azaldu zen, da harrikaia botazun jokoa. Bai, erabat aldatu zen partidua, eta ja 15-6 galdu zuten, horri izan zen, gehiago Ladutxen ezaugarri batzuk azaldu zian, ezta? Bere ezaugarri batzuk. Baina, hori ondo eta zitzaien, lehenengo joku irabazita zaukaten, hori galdu zuten, nik esatu, orain etzaiok eskapatzen erkiagari hau. Zeren badakigu, 3 jokota honda, estadistika behiratu ezkeo, erkiagaren aldea ateatzen dira, ez dakit porzentai altu xamarra. Baina, bueno, izan zen hasiera bita utz jarri zitzaien, fallo batzuk, gero 3-2, eta hortxe atea izan zen kostadilu eua, bueno, partidoko tantorik onena, eta pixka bateko tantorik onena, 8tik sartu zuen kostadilu eua, baina, gero, 4-3 galtzen zijoaztila, Zabalaren paloua. Paloua, osea, bueno, nik esanen, izorratu zaik partidua botadek, hortxe izorratu du partidua. Hoi pentsatu non, orain apusturik eta ez dagolako, baina pentsa, maila hortan, duela urte asko apustukin hoi egiten da, eta jendia gainea bota, eta orain nola apusturik ez dagoen, beste salego bat, beste ikuslego bat dagoenez, denak aieneka, osea, lastima aieneka, eta autu bat, eta horiak gero, bosgarren azken tantua, izan zen trepidante, osea, antzegoen martxa jendia zutitzen, heitzen txaloka, izan zen ze pelotak sartu zituzten, eta azkenian, juntzan, joan zan bezala, ez da? Eta, bueno, pixka bat, josun palo hori, joinazio, badakik, 10-tik 9 zergatik izaten diran. Sartu aurretik pentsatzen ari izekelako noa botako deken. Ezta, bueno, hau hartuko ditemen eta bere asmoa zen, bere garroti horrekin, bere nerbilu horrekin, atzea. Aritzek ez dezalata. Sartu eta, pum. Eta zenbat aldiz entzun dezuezuek pelotaileak batipatan estatu batuetan, el jai alai está arreglado. Ez de posible. Sartzen dituzue, bote lasterrean, pumpa lasterrean, errebotea, txitxak, altzatzen duzue, eta gero pelotoiek nola galtzen dituzue. Orduan, hango ikuslegoak, ez dakinak, hoi zergatik faiatzen dian, izan daiteke beste zerbaitegatik ere, momentu hortan, ez da? Baina 10-tik 9 hola izaten diate. El jai alai ez da arreglado. Eta nik gogoratzen dut pelotaileak haiei erantzuteko ze adibidea jartzen zenuten. Gehiago ezagutzen zuten kirol bat golfa jartzen zuten. Golfean zakurran ipurtzuletik bota eta zuloa sartu. Eta gero 4-5 metrora eta sartu ezinek. Hau ere, zesta punta hola xedek, ez da. Bai, baina, Pagito,
Zabala ezagutzen dutenek, badakite hori bere etxeko zigilua dala, ez? Zailena errez egin da errezena zail egin, da hori entzun. Azken aurreko tanto hortan esku-eskuan galdu. Eta esan dekena, estatu batuetan 10-etik 9 pentsatzen zutela lapurreta ite genula, ez? Ahaztu dintzen izatia, eta beste bat hori zalantzan gehatzen zela. Baina hor, badago anekdota bat, Aitor, ez dakite noizbait entzun daukiko zuen, edo huelgara 88an, huelga grebara atea ginenian, eta bar, kazetari batek esan zuen, orain konturatzen naiz, highlight player horiek, kirolare, deportista, zintzoak direla benetan, zeren lapur bat ez da inoiz grebara joaten. Arrazoi handia. Bueno, hirugarren joko hori izpide degula, Aitor, Ibarluzea oso txakalaldiakin hasi zen, baina gero hobeto txuintzun, etzan june hildo beretikan, baizik eta azkeneko set hortan okerazpanago, zakit bakarra galduzun, erantzun zuen, ez dagoela esaterik ez, hasita bukatu arte, amaitxu arte, txartu egin izan, ez? Ez que hor dauz gora berak, ez? Ez dakit bi fallo egin bazituen, baina, bueno, dana alakoa. Bai, ondo, itxuretute, da gero gertatu zen hori hirugarren enpatea, ez? Berdinketa aritzen tanto zoragarri ura. Eta horren adira nik esango nuke, sarriken entzuten da, ez? Bueno, hau kare kruz bat da, ez? Hirugarren zeta, edo noke irabazi aldeu, niz nago horregaz adoz. Hirugarren zeta eta legunean argi ikusi izan, normala izaten da tentzino handiko zeta. Eta tentzino horretan, emozioak eta energizen eta urduritasunaren kudeaketak izugarrizko garrantzia eta eragina izaten du nire ustez. Eta ikusi izan horrez, zelan edo alan partiduan zehar komunikazio hobea eta ez dakit, sinesmen gorenagoa izan zuen bikoteak, eurrera egiten jarraitu banez. Baina bai, nik uste partidu txiki bat ikusi genuela hor, izan igual berbada gauza politienterikoa, bertan ikusi genduen, palo nabarbena bai, hau da, laburpen txiki bat izan zen, partiduan zehar ikusitako gauza askorena. Baina bai da zet berezi bat, eta ni bai gura dut nolabait mito horren aurrean beste begira jarri, ez? Da, hor ikusten da, nor dagoen puntu-puntuan, zertan dagoen, eta zelan kudeatzen duen tentzino handiko momentu hori, ez? Bai, horre, azken tantua gainera, haritz sartzen da, baina bakarrikanik telebistaz jarraitu nun, da ez dut errepikamena ikusi, baina iruditu zitzaidan, plata abiadura handiakin zijoala, eta behandu xamar sartzen dala, eta hor duen, jotzen dula, palo jotzen dula, ez? Hori ere, esan dezun bezala Aitor, izan ditzeke partiduaren isla, pixka bat behartu, eta bildurra, hau usten badiote Ibarluzeari, kale ingoteun da, beak hartu ze hori, kompromisu hori, eta hori arriskutsua da. Nik bai uste dute, labur bildu zirela partiduan zehar ikusitako gauza asko, ez da? Aipatutako akatzak, paloak, deskonfiantza puntu hori, bebai zabalaren zarritzen eta zoritzarrez baiko duen palo egiteak, laudutzen tokea eta boterea ere ikusi izan aritzen maestria eta maizulana eta tantu izugarriak egiteko duen doaia, ja bakarrik hori ikusteak berezi zuen partidua,
bueno, ez dakit, gauza asko batu zituela uste dute zet horrek. Eta horregaz lotuta, urtekeran, partidutik urtekeran, eguan olan ikamika kontu bat, ez? Kuriosoa da, askorentzat partidu izugarri ona izan zen. Eta bat baino gehiago hurbildu zitzaigun, zan ez, jode, zelako partidu, eta ni esan ez, ez, partidu niretzat txarra izan da. Bueno, txarra, desde luego ez da ona izan. Ezin da ona izan, zageru batek hainbeste fallo egiten duenean. Ezin da ona izan, bi zete hoien artean egondan desberdintasuna, bigarren zetean ladutxek zemat kale egin zituen. Ze gertatzen da, batzutan emozioak, tentzinoak, eta horrelako espektakularekin lotzen diren, eta afektibidaderekin, eta gure duzun horrekin lotzen diren alderdiak, behar bada igual begirada tergibersatu edo distorsionatu egiten da, bez? Eta gainera, nik ulertzen dut jende horrek horrela sentitzea, zeren azken finean, bita bat eta hirugarrena launa berdinketa egitea da partido ideala, ez dago gehiago espatzerik, ez? Horrek danak gainditzen du, subjetibidade horrek danean gainean dago. Azken finean, esperientzi bat bizi nahi da, emozioa, ez hori, arnasa hartu ezinien, hori da, polita. Hori da, reparatu behar zeako, partidu horretan zer gertatu da horri. Eta orden, klaro, horrek azken horrek batzutan ostondu edo despistatu edo iskutatu egiten du partiduan zer gertatu da horren inguruan. Ez, bueno, egon zan ez, horre ikamika punto bat, ez, iritzi desberdinak, ez, igual, behar bada, ez dakit, partidu gehiago edo ikusi dugunok, iritzi batekoa ginen, bueno, partidu txiago edo zalen berriak, igual behar bada beste iritzi bate zuten, ez? Puntu banaketa, lau puntu Ladutxe eta Zabalaren zat. Ez, iru. Eta bat. Horrek balditzatzen du. Eta puntu horrek igual baliogarritasuna handia izan dezakena. Izan dezakena, hor buetak zeren. Besteak Johan eta Gorka utzaekin daude. Eta Goitia Lekerika laukin multzu hontan. Eta orduan puntu hori izan daiteke urrezko punto bat izan daiteke. Ez dakigun nola jungo dan, beste bi partidotan. Gero Johan uste dut txorkatila bilurrituta dagola. Pauen partidan jokatuta eta txorkatila. Hemendikan bi astea jokatzen dute Johan Gorka Ladutxe Zabalaren kontra. Bueno, ez dakigu. Orduan, haiek ere presilua, oan presilua etorri da, Erkiaga Ibarluzea eta Johan Gorkan gainea. Bestek ere bai, zatik, batek Goitia Lekerika 4 puntokin, eta Ladutxe Zabala 3kin, lehenengo partidu irabazita, beste egoera batian daude, baina. Eta pixka batzea, hirugarren jokua, esan duzu Aitor, batzutan esaten dela, Leon Castillo badela, loteria badela, hau dela, eta faktore psikologiko izugarria dago. Izugarria. Askotan, lehenengo jokua irabazidunak beti gora dator. Eta kasu hontan, Erkiaga eta Ibarluzea ziren. Gero, beste faktore bada, hor sakia zenek egin, Leon Castillo botatzen da, txapa botatzen da, eta izan daiteke, etzan kasua eman, baina Ladutxe hon izan bazan 5 pasakin, eta berari saki egitea tokatu, naiz eta bere pelotatea, orduan, kasu hortan, Erkiagan nahiago du egon errestoan, nahiago du egon. Tokatu zitzaion, baina 3 pasa besterik ez zauzkan, eta orduan, beste konfiantza batekin atea zuen. Orduan, faktore batzu daude
psikologikoa, baina izugarrik, Hori izugarrik. da, bai hori kudeatzen jakin behar da. Hor dau, ez? Orden, ez da, eske esaten badugu suertearen edo loterien kontua dela, eske infrabaloratu egiten du kantxan gertatzen den hori. Eta kantxan daude elementu teknikoak, taktikoak, baina psikologikoak, eta hori nola kudeatzen den, ez? Eta horren arira, harritu ninduen asko, zorionez, esan duzuna, ez? Pasa gutxi zeukalako, eta zorionez baita be, berriro esan da, izugarri ondo atara kendu ziolako zakea aditzeri. Baina, adinauko zetean, 14 da ez daki zenbat joan da, osea, tantu bat gelditzen zitzaiela Erkiaga eta Ibarluzeari, egin ez beharreko pasa bat egin zuen Ladutxek, ez? Nolabai gorde beharrean hirugarren zet hortarako, ez da? Bai, horrek harritu ninduen pixkatxo bat. Da igual, horrek be konzentrazio, momentu horretan, bigarren zetean, konzentrazio faltaren ikur bat be izan daiteke, ez? Orduan, konzentrazioa, kudeak eta emozioak, bueno, aldagai pilo bat daude dantzan, eta danak manejatzea, ez da bat ere erreza. Aldarte psikologikoari, bai, ez, eren bigarrenean, hori da. esan dugun bezala, Ladutxez harrika botatzula, eta zabalak jokatzen ari ziren artean. Bai, hirugarrena gurea da. Hirugarrena gurea da. Bai. Bigarrena, engainagarria izan lehike galtzia, 15 eta 7, partidu, baina, karo, burutikan, eman da zeukaten, hirugarrenean zentratuta. Bai, ezke hor, azpimarratzekoa da Zabalak eukiban egune, Ez bakarrik, beran entzat zoritxarre zoikoak diren, paloak, bintzat, 3 fallo edo zenbatu eutzi esan Euskal Telebistan, baina ezke, egon zan, agintzen baino, babesten, laguntzen, animatzen, balidatzen bere esportzua, Ladutxen ekemena, izugarri ondo. Eta gainera, humoretik. Eta desdramatizatuta. Eta horrek, balio terapeutikoa duka tentzinoa jeisteko eta aldarte, ez dakit, tragedia puntu horik entzeko, ez? Dramatizazio puntu horik entzeko, ez? Zarritxan pelotarizek, eta edon horrez, erronkaien aurrien dagoenean, lotu egiten gara, eta ez gara kapaz, ez gara gai gurea dugun hori, ez? Era bat emateko, ez? Zarritxan irripar batek, humore punto bat, ezke, gero Euskal Telebistan ikusite gero, zenbat momentu afektibo izan zituen Zabalak Ladutxekin, zenbat, hurbildu zan, bezarkatu eban, erditxisteak, baina ez dakik bihatu zineten, baina partidue hasi baino lehen, pelotak aukeratzen zeudela eta umea etorri zenean, Markinako eskolako umea etorri zenean zestu egaz, Zabala txisteak egiten egoan umearekin, bule. Bueno, aldarte bat dau hor, niretzat eragina handiz euki deuena, gero, hor gertatu izan dan guztiaren gan, ez? Ez dakit, dinonik, Asko lagundu zion, Ladutxeri animatu egitezun, eta beak aurrekun podcasten, Juan Ignacio, irekin esan zin, ni ez naiz López, Lópezek egintzun lan aurreiztigin, ni ez naiz López, eta ez da, eta beak rekonozitzen du, eta beak badakin nun dagoen bere zean maila, eta bere muga, eta nik ez diot esango, baina, ez dut, zuloa, eta benga, eta barrura, eta errebotatzen da barrura, aritziken du, kenola huela esaten zion. Kenola huela esaten zion. Eta pixka bat, partidu honekin jarraituko dugu, edo pixka bat... Lehen aipatu duzu hor, Johanen hori... min hartu. Txorkateari horretuta. Hor, ez dakit, 15 barru da. 15 barru da, nik ez dakit ia osatzeko aukerarik eukiko duen, ez dakit ze tamainako lesinoa duen, antza denez, badagoia ordezkoa pentsatuta, eta,
Ba, ez da igual ofiziala, baina Olaran izango da, ez balitze helduko, Johan Olaran dago hor ordezko lana egiteko. Ordezkoekin badago, lezinoa min hartzen badu pelotariak bertan partiduan, daude ordezko bi. Eñauta Astelarra bigarrena, Gernika eskolako pelotari gaztea, eta Hortzi Argoitia. Iaz ere uste dut ordezkatu zuela. Partiduren batean ez dakit nor ordezkatu, ez dakit Leke bera ordezkatu zuen. Bai, Leke ordezkatu zuen. Bai. Orduan, horiek dira ordezkoak baldin eta lezinoa bertan partiduan ematen bada. Baina, lezinoa beste hortik kanpo ematen bada, kasu honetan eman den bezala ez, Paben egindako partidu horretan, beste ordezko bat aurkitzen da. Kasu honetan, Olaran izango etedan. Gero egia da, bai, horrek danak Daniara doazela, ez da, uste du? Bai, eske, Daniara, eta, baina, bera Johan ere. Bai, baina, Aitor, esan duzu, momentuz gertatuko balitz, zera lezinoa ez litzake izango Olaran. Ez, lezinoa lezionatuta jarraitzen badu, ordezkoa bi aste barru. Jokatuko lukena Olaran da. Bai, baina partiduan lezionatzen bada da. Ez da partidua lezionatu. Eta esan duzu, atzian Hortzi Argoitia, baina Hortzi Argoitia ere Daniara doa. Bai. Orduan, bueno, Bai, ez dakite, zelako enkajeak egin beharko dituzten, bai. Bai, ustarketa saileak, ustarketa Gernika eta Magik ustartzea ere. Bai, begiranolakoa da. Bai, Goitia, zapatuen etorri, astelenean baina patatak eta arrotzak dan ustean, astelenean partidua jokatu, eta uste dut, asteartean berriro arantza joan zela, ez, bitu zelako martxa, ez? Urriko astelen hortan, Pakito eta Aitor, Goitia aipatu berri dezue, oso txukun ibili izan, Lekekin batera. Izugarri, nik, asko postu nintzen beragaitik, baina eske increíble zuen ematen kristalesko bi egun harina hau ez, bidai izugarri batein ostean eta hainbeste denbora kristalesko Magic City frontoian egonda, hain azke, da hain kantxaratute jokatzerik. Aldiz ikusi genuen, harinako partiduen goizerri erabat lotute, ez, da labur, ez, Magicen nola baite hartutako ohitura eta joko molde hoien esklabu, baina Goitia ez nuen inondik inola ikusi horrela, igual behar bada, denbora gitxi hau dara Magicen eta horrek bere alde egin du, baina placer bat izan zen Goitia ikustea. Baina, Gorkak eta Joanek edo Gorkak, eta Gorkak errestazun batzuk ere mazizkien, Bai, ezean izan du guk ezagutzen, ikusi ditugu Johan da Gorka. Begira, Johan duela bi edizio, Lopezekin jokatu zuen, eta gogoan dakazue final erdilaua Goiko eta Leken kontra tanto bategatik, ze partiduk egin zituen. Lopezek zuzenduta eta traballe eta autoak. Eta baina Gorka ere aurreko urtean urrestikin, ze txapelketa egintzun, nola sartu zantzia. Eta Gorka ikusi dugu, baina Gorka ere Donostiko lauko finalean ere ez genuen ikusi Gorka ona hori, Gorka onena ez genuen ikusi. Eta bai, errestasunak eman txizkien, baina gu bagenekigulako Goitia Magic izatorrela. Eta aurreko urteko aurrekaria bazegoen, zen aurreko urtean ere jokatu zuen Magicetik etorrita, eta ez zuen funtzionatu. Eta gauza bera izan zen, larun batean iritsi, astelenean jokatu, anguluk eta ez zituen harrapatu, uste du jokatu zola Del Riorekin, aurreko urtean, eta ez zuen funtzionatu. Eta pasaren astelenean, Aitor Dabilok ikusi ginean
Gernikan, azokan, goizian, eta komentario bat egin genuen. Arratzaldean zer daukagu, beldur ginen. Beldur ginen, astelene hontan, beldur ginen bezala, eta gu adituk, pero porros. Gu jodela, bate galdetu, eta bi partidu hauek ere aidean jungo dira. Eta egia da, lehenengo partiduan Goizerri, baina Urresti eta Lopezen kontra, eta Lopez motibatu bat. Eta erabat motibatuta dago, oraindik motibatuta dagoenean Lopez, armadanean, koskateatzen dio beste idi, osea, onena da. Eta Lopezek, alde batetik, bukatu nahi dula, txapel hau, goin mailan bukatu nahi dula, eta lehen urteko arantza horre eukiko dula. Lehen urtean, Barandik eta bera, favorito nagusienak espaziran ere nagusienetako izan da, eman zuten, izan zuten porrota, eta porrota izan zuten, lehenengo partidotik, Urresti eta Gorkan, eta irudia azkenian nekiagatik jota erori izan eta nik uste arantza hori hor daukala, eta goi mailan bukatu nahi du, eta demostratzen nahi da, demostratuzun Gernikan, nazioarteko ligan, ze maila daukan, demostratuzun Donostian lauko finalean, eta demostratuzun astelenean. Eta, haien kontra Goizerri eta Mantxik ere ez dakizen bat hilebete zeraman oskeotik jokatu gabe hongo zan. Goizerri mailegot etzan atera, baina hor ere eramanek esango du, baina hemen bestean funtzionatu du, uztarketa horrek funtzionatu du. Gero beste partidu lehen esan duguna, nola jarri daiteke partidu hau, baina hor dago, eta ezustekoa izango da, guk esaten dugun desoreka hori izan da, oreka baldin badago, orduan ezusteko horik ez da izango, hortxe parean, baina ezustekoa izateko desoreka teorikoa, teorikoa. Aitor, Urreisti eta López sekulako bikotea, datorren astean, Barandika eta Baskeren aurka. Partidazo sobre el papel. Papelen gainean, papelek dana guantatzen du, baina partidu polite eta lehiatu ez. Badeko holan ez, gero pronostikoak apurtzeko dire, baina badeko final tankera bat edo semifinal tankera bat edo badu. Alde batetik, Urrestintzat zelako suerte ez. Lopezea ez jokatu alizatien, Lopez motibatu eta potente batekin jokatu alizatea, bere jokoa beste era batera garatzeko, eta, pilo bat gomendio eta bere maizutzatik abiatute, irizpidetzak emateko ez. Gero bestetik, dekogu Barandika puntuan dagoen pelotari bat. Zabi puntuan dago. Izugarrezko konfiantzia ez dago, badakigu zeintzu diren bere ohiko doaizek, baina doai hoiei, gehitu dutzaz, konfiantzatik abiatutakoak, ez? Errematean sartzeko eta beste jokamolde batzuei ekiteko, nik oso ondo ikusten do Zabi. Eta Baske, Gernikako frontoian ondo moldatzen den pelotari bat, ez? Bere honena ematen du Gerniken oso gustora jarduten deu normalien, kantxa asko kurritzen deu, eta uste dut, partidu oso polite ikusteko aukera daukagula estilo ezberdinak, Lopezen maizulana eta bere tempoa markatzen, Basken violentzia eta mugikortasuna, Urrestien genialidadeak eta Zabiren taktizismoaz. Hor badago nik uste dut, joko partidu oso interesgarri zen nire ustez. Bakoitzaren esan nahia edo Pakito bakoitzaren momentua horre aztertuko. Urreisti eta Lopezena ikusi genuen, Aitorrek esaten duen bezala, Barandika eta Basken itxuraz ezin hobeto jokatzeko modun, koska nun egon leike partidu hortan? Koska aurrean. Eta sakean, bai, ez? Sakea, Barandika, sakiekin
asignatura pendiente bat badauka. Osea, aurreko txapelketan. Eta orduan, eta Urresti badakigu, sartuko da Labana hortzetan daukala. Baina, baita ere, hor, beste faktore bat izango da ere, Lopezek asko igual frenatu. Agintzen duen da, zen neurritan baretzen duen hori. Usten dion, lasai, sartzen eta botatzen. Horre hongo da faktore, hor, atzien. Bidean Lopez baske baino gehiago da, Lopez motibatu bat baske baino gehiago da. Baske badakigu dela, diesela, osea, pelota guztik denakin ematen diola, denakin, ez du lasea Lopez bezala trastea zen, aurreko urtean izugarrizko txapelketa egintzun, badauka arantza bat horrek ere, han partida bat gogoratzen duzue, Ladutxe eta Mantxin kontra lehenengo jokua ez daite galdu bigarrena irabazita, hirugarrenea juntzian, launa zijoaztila, hartzuzun, eta pumpa intzion txaskian, eta botazun bipareta, eta galdu zuten, barrekuak, eskutukoak, Antxon Alberdik esan zuen, ez? Pumpa egin du. Orduan, gelditzu zen, azkenian, finalea etzian sartu. Eta finalea sartzeko, Urrestita Gorka eta Urrutia Baskek, teorikoki paper gehiago zauzkaten, baina, esan genuen beste gauza bat, horre, finalerdiko ligaxka. Lehen gurtian, hasi zian egiten ligaxka, finalerdiko ligaxka. Ordu arte izaten zen, taldeko lehenengua, beste taldekoan bigarrenan kontra, eta finalerdi bat izatezan, eta irabazten zutena finalean. Lehen gurtian jarri zuten ligaxka, eta esan duten, gu gainea ikusteko partida gehiago, posik ez da, aukera gehiago. Baina matematikak ez zuen lagundu lehen gurtian. Azkeneko partidua gogoratuko duzue, finalerdiko ligaxka partida bat izan zen, bikotek etzaukaten zer eginik Urresti Gorka, Urrutia Baske, eta izan zen partidua, hainbaten saiotan arranke gehiago jokatzen dana. Ua itxusi xamarra izan zen. Baina ni pentsatzen dut, eramaneko nota hartuko zula. Suerte txarri izan zen, horrela tokatu zen, baina horre kasuetan zer egiten da, pilota jai inzentibatu zerbait egin. Urrengo asteleneko partiduei, Aitorrek esan duen bezala, teorikoki, pronostikoki, izugarrizko partida bat, finalerdi final aurreatu bat izan daitekena, gero ikusi bihar, ia beste ezustekoren badaukagun, ia beste ezustekoren, hemen atiak zabalik utzi berdia ezustekorik. Bueno, horre ezustekorik ez dut uste egongo denik, ez? Ez da ezustekorik, baina, nik uste pareka bikote biak, izugarrizko mailako bikoteak direla, orden ezustekorik ez dago, baina, partido ona ikustea, ez edo bintzat, eta hiru jokota, betetzekoak, ez? Hiru jokota, eta gustatuko litzaiuken, borobiltasunan, zirkuluaren borobiltasuna, hoi nahiko genuke, baina, kasu honetan, estrategiaz aurreko astelenekoa zabalak aritzik endu, baina Baskek zenik enduko jo. Elauti Urreistirik endu, eta atzian zein dakak. Eta atzean el Mariscal. Eta el Mariscal da. Atziko ez bota eta aurrean nordakak. Orduan, ostia. Bueno, busti adi, Pakito. Etxeko alde, o ire gimnasioko garen alde, edo... Zer? Markatu? Bustitzeko, zeinen alde ematen dek partidua? Ni Urresti Lopezen alde. Zu etxekoaren alde? Ni Barandikan alde. Urresti Lopezen alde. Osea, ni oinarritzenak astelenean ikusi nun zeakin, ez da? Ikusten nahi nahi zen Lopezekin. Lopez gatik, eta nola bideratzen duen Urresti, ni hoien aldenak. Bustitzenak. Gaztea ikusi behar. Nola erantzuten duen. Baina, gaztea ez dekokiltzen, lotzagabiadek, ez dekokiltzen.
Eta beste bat, nik uste ondo kudeatu eskeo behaldekoa dik. Ondo kudeatu eskeo. Eta kudeatzeko maixua sakakan. Ni guztiko naiz eta Urreisti eta Lopezen alde ere bai. Bueno. Bai, ia gero busti amaituko duzuen da. Blainda. Ia katarroren bat hartzen. Blainda, hor, bueno, partidotaz hitz egin dugu astelenekua, urrengo astelenekua ere bai, eta pixka bat lotuta, lehen esan duzu, Aitor, ikamika batzuntzat aurreko asteleneko partidu izan zen izugarria, beste batzuk, ez da partido dizdiratxua izan, ez da partido nahi izan, atu bat. Ni dela gutxi topatu nintzen kalian pilotarioi batekin, 80 urte inguruko pilotarioi bat, eta hau posik egongo da, eta oan posik egongo zea ikusiz, zesta punta autu bat, posik, ez. Ez que, ni mendiko galeperra probatuta nago, mendiko galeperra, eta granjako galeperrakin ezin aseturik nabil. Eta bueno, badio hemen, garai bateko gauzak, eta horri behitzen, baina, ezin dezu konparatu, zueko 20 urterako, gaur egun hauek 30 urtekin baino partidu gehiago. Zuen ibilbidea asko luzeago. Egunero. Eta zuen ogibidea zela. Diruagatik jokatzen zen, eta zuen ogibidea, eta zuen kontratua. Eta hauek ez diala profesionalak, hauek lanean eta ikasten da alperrizan. Alperrizan, nik galeperran, eta galeperran gaur egun daukan salsa, eta esaten zu, baina jendiak hor, ez dik pelota eta zulertzen, edo zer gauza txalotzen ditu, eta Estatu Batuetan, Filipinasen da Jakartan da zaudenak ulertzen zuten, haiek ez zuten txalotzen, haiek dirua jokatzen zuten, eta bere zenbakia. Eta orduan, pixka bat horri bilin izan da. Eta oraindik dago hori hainbat jende, hainbat ikusle badago, eta hasia. Eta ez gea kontuatzen 5. edizioa dela. Jo, Ignacio, podcasta honekin hasitzen duela 2 urte, 3. edizioan, eta oraindik guk zer esaten genitun. Hau zer da, olatua, aparra joaten denean ze geldituko da, hau da, joko zikina, ez dago zer, basauden batzuk esaten zutenak, ez dago intendenterik, hor barruan, hau, gogoratzen du, guk ere, hau, espektakulo, baina nik uste gaur egun ikusita, hau nola doan, erabat egonkortuta, beti izan dut, baina ikusten dela, egonkortasunak ez bakarrik Gernikan, Gernika da, hemen gehiena ikusten dana eta gehiena motorra, ez da? Motorra bezala. Baina, oraindik askotan, nik ere bazakit estetikoki asko aldatu dela, baina 60 eta 80ko hamarkadak, zesta puntan urrezko aroak espadia izan, punta, pelotari kantidade gehiena ordu nondua, kalidadea dere, bai. Eta, ni sentitzen ditzen, nik honi azalpenak, ke ba? Bai, erabat adoz nago, Nola esaten da, nik ez dakit bintzatu, ez naiz momentu enten jabetzen, sesgoak. Bai, ez dakit, sesgoak izango dira, ez dakit bezelan izango da, ez dakit. Batzuk pentsatzen dute, Ernio mendia, pentsatuko zuten munduko mendia altuen azala, ez? Beste ikusi ez zutelako. Orduan, sesgoak hor daude eta konturatu gabe buruaz jabetzen dira eta alperrikako eztabaida da hori. Bai. Edo oilasku. Bai, erabat adoz nago, horregaz. Hemen erduguna da, egonkortzen dan, ohiko bihurtzen dugun, ez ohikotasun hortatik urruntzen garen, ohiko bihurtu, nik uste dut urratxe importanteak eta onak ematen ari direla, egonkortasun horretan, berak ligak duen eragina, eta naiz eta Gernikan ikusten den inpaktu hau, inpaktu horreia izpidetza izan ditu, beste zenbait lekutan, Donostien, Carmelo Baldan izandako
bueno, harrera izugarri ona izan da, Markinen zer esanik ez, Lekeition, Bilbon bertan, bueno, era bat aduz nau, esan dakoarekin. Nik gehiago esaten aben, desberdintzeko batzutan emozioak eta partidu honak, ez dut beste alderdi baina, bai. izan nahi, baina, era bat adoz horrekin, eta batzutan, esan beharko geunke, gaur egun zesta punta bada, bilakaera baten emaitza dela. Osa, hau da, dinamikoa izan da, bere jaiotzatik, ez? Bera, zestoa, bera, fizikoki, zer zen, nundik atera zen, eta, mauserra hartatik, ez? Mauserra izatetik, ez? Eta harinago zer zen, edo Urtetak egin zuen aldaketa horrekin zer egina izan duen, ez? Gaur egungo zesta da, bilakaera hortatik abiatutako emaitza. Baizke, bilakaera horrek ez du etenik izango. Osa, eta segurazki bemendik urte batzutara, beste tankera eta beste eredu batzutatik abiatuko gara. Eta kasuko, hor dago maiken apustua eta barrekoak ez. Por cierto, irrikitan hau, maikeko apustu hori, 36 metroko apustu hori, baina benetako horma batekin. Irrikitan hau, ia berriro, Miami Jaialain, aspaldiko Bizkaino horretan, berriro entzuten dugun 8 hori ez, zarata hori ez. Bueno, nahiz eta 36koa izan, baina beste material bat egongo da, horma bat dau, harria dau, horrek eragin bat eukiko du, kantxa bat dau, bueno, ez dakit, oso interesantea izan daiteke hori. Eta ez 36, agian 38. 38, bueno, bi gehiago, oso. 2 metro 8 bada zerbait. Bai. Era bat ados Aitor, eta gainera, 100 urte beteko direla, hori da, datorren urtean, ez da? zabaldu 26an, ez? 26an zabaldu zen, beraz. Bai. Oso... Jode, aukera paregabea dau, horre, bai hemendik Euskal Herritik zen bertan egiteko nik uste dut simbolismo haunditik aparte, simbolikoa zalantza barik, kompromiso batzutara heltzeko tartea eta bagunea ere badagoela, ez? Nik ez dut esperantza galtzen arduradunek, agenteek, hortaz konturatuko direla, eta zerbait... Temati, igual, behar bada, temati ekin beharko jakia. Markatu? Temati askotan ekin beharko jaki igual behar bada, ez da, baina ezka aukera paregabea dago, ez da, abagune ona. Pakito, 74an ere Gernika zabaldu zen, ez? Ez zabaldu zen 73an. Eza, gerestu enpresak, bueno, horzea, Aitorrek podcast batean azalduzun, nola herriak dirua jarrita, aportazioak izan zian, ekarpena batzuk, partikularrak, eta 73an gerestu enpresak, kuadro batean, bai. Kuadro bat montatu zen, hainbat pelotarikin, hainbat pelotari jokatu zuten, eta nik ezagutu nun ni Gernikara guztua juten naiz, emozioz, eta aurreko urtean finalean ere izan du nintzen, baina ni 1974ko abenduan izan du nun ilusioi ezin dut gehiagotan izan. Ni 9 urte nitula, 74an, orduan jokatzen zian estatu mailan afizionatu txapelketa jokatzen zian, torneo de federaciones deitzen zana afizionatutan. Juveniletan ez zen jokatzen. Juveniletan hasi zian 60 batean jokatzen eskuz eta paletas o palas hasi zian. Baina 1974an jokatu zen lehenengo txapelketa estatu mailakoa zesta puntan. Izan zen, fase finala hori, zesta puntakoa bakarrik, eskuzkoak Eustein Naparroan izan ziala, eta jokatu zian Gernikan. Parte hartu zuten 4 federazioak hartu zuten. Gipuzkoako federazioa, Bizkaiko federazioa, Aragoiko federazioa, Zaragoza, baina Aragoiko izenakin, da Kataluniako federazioa, Barcelonakoa, baina Katalunian izenakin, ez da? Izan zen, larun batean jokatu zuten finalerdia, eta igandeakin
finala. Eta ni 9 urte ditun, eta gure atxasenak ara eraman ditun. Joan ginen, Anaizarrena, Antxon, hirugarrena Luis Miguel, eta ni aita eta Fermin Aragon, orduan gaina Fermin Aragonek debutatua zen Gernikan, zerbait jokatu zuen, da gero kalifikatu zen ardizen dut Laura. Eta nirezat bidaia egua, atxean kotxe zarrarekin, orduan ez zuen autopistanik, hautza gainei jozen, iristea, Gernikara iristea, eta zergatik, larun batean finalerdia jokatu zian, Bizkaitarrak Aragoin kontra, eta Bizkaitarrak finalea. Eta Gipuzkoak jokatu zuen Katalanain aurka. Favorito katalana ziren, baina Gipuzkoarrak irabazi zuten. Eta ziren Martín Zelaia Anoetakoa eta Ramon Lujanbio Hernaniarra. Orduan, nire anaian, atxeak eraman gintzun da. Ni han 9 urtekin eta han atzeko paetian dauden eskulturoik ikusi. Han, hau zertzan. Ez da, umetako oroimena dia, eta ezen da, baina ne ustez orduan ez zauden inguruntza euskan etxiak, frontoiak ez dituzte zitunik autoa. Baina han ikustea eta harrien, hotelalde ingurua, eta erloju hau uste dut orduako, han zehola, eta holako oroimenak. Bueno, partidua jokatu zuten, eta Bizkaitik zian Castro Ezenarro. Castro Poldin eta Ezenarro. Eta beraiek eraman zuten txapela, beraiek irabazi zuten, eta Zelaia eta Ramon Lujanbio azpitxapeldun geratu ziren. Kataluniatik nik uste nun jokatu zutela Pedrago Satarrak. Zati, Mirapeiztarrak ja adinez pasatzen ziren. Kontutan euki hauek Castro, Ezenarro, Martín Zelaia eta Ramon Lujanbio 15 urteko mutikoa zirela. Gaur egun kadete lehenengo urtekoak, baina 18 urte arte juvenilan. Eta uste Laurak ziala 15 urteko mutikozkorra, mutilgaztia ziala. Eta nik uste nun Pedragozak, Mirapeiztarraia 18 urtetik pasatzen zian, ja afizionatutan estatuko txapela irabazia zuten. Eta duela gutxi esan nion Ramoni, eta Pedragozak Bidiela. Eta nehartien Bidiela, Joaquin Bidiela, zarrauek, baina Bidiela basun bestean nahi bat. Todo Fernando izenekoa. Matesanz Bidiela. Matesanz ere beste bi edo iruan, handenak zagak zian. Ballet, Mirapeiz, Pedragoza, Bidiela, Ortego, eta denak hola zian ez da. Matesanz Bidiela. Eta badakik zene jokatu zuen Aragoitik, zene jokatu, aurrera diatzakit, baina Jose Ramonek esan ziegen, honek jokatu, beidatu dit hemerotekan. Toñito Etxeberria Soriano. Soriano, jokatu zin. Eta orduan, han, 9 urtekin, han dena entzuten, kotxian han zentzute zian, Aragoita autua. Eta gero, finala bea bezain handila, han atea zian Gernikako eskolako mutiko eskorrak. 40 bat mutiko eskorre edo txuritat, pentsatzen dut, tartian ego zian Remen, Gerrika, Gonzalo Beaskotxea, Oarra Arzetan aiak, eta hoien denak. Eta haiek gantzuriz ikustean, nik uste du sarean jo junditzala. Sarean jo ikustean, eta hauek, oroimen hori daukat, aurra egin zuekin konpartitu nahi din, oroimen hori, deke, ne mirez benat. Ara juten daizen bakoitzean eskultura ibeidatzen zioten, esaten jet, ni baino gutxiago aldatu zeate. Kraka gehiago daukazue, baino gutxiago aldatu zeate. Bueno, berriketa honek merezi du bertsu bat, Pakito Baldakako zerbait prestatuta edo bapatekoa bintzat. Bapateko ez dek izango. Takateko igual, bapateko ez. Eta, bizka bat, partiduai behai baino 5. edizioari honi, ez da? Urrian iritsi zen azken astelena, Gernikan hasiera
Winter bosgarrena, denak irabaztea, helburu dutena, batzuei ezinezkoa, egingo zaiena. Ia aurtengoa den, bostetan hobena. Ia aurtengoa den, bostetan hobena. Izango alda, Aitor, hobena, ala espero. Bueno, ala espero. Ia holanden. Bueno, Aitor, Aiangiz, Pakito, Lizarratikan, ondo izan, eta eskerrik asko, astelenean han izango zarete? Hombre, sin falta. Ni neu Bai, espero diat. Bai, Pakito. Igual entrada txuleti txibikotzazu. Zulaikari edo. Bai, horre, itzingo jo. Eskerrik asko eta aste hon izan. Bai, zuei. Bai, venga, ongi izan. Adio.